Eragin taldetik badaramatzagu urte batzuk ikasleen gaitasunak, ikasleen ezaugarri pertsonalak horren inguruan lanketa egiten. Zehazki ibili gara nola sustatu daitezkeen ikasleen gaitasun horiek, nola ebaluatu daitezkeen hori guztia jorratzen, eta ikasturte honetan Gipuzkoako Foru Aldundiaren diru-laguntzari esker zentratu gara batez ere irakaslearen rolean. Gaurko ekitaldi honetan niri egokitu zait apur bat markoa jartzea edo eta hitz egitea irakaslearen rola egungo eta etorkizuneko hezkuntzan, ezta? Eta pixkatxo bat saiatu naizena da, zedarritzen labur, irakaslea nire ustez izan beharko litzatekeela ikaskuntza prozesuetan bidaidetza diseinatzen duen pertsona edo artefakto hori, ezta? Orduan, saiatu naizena da konpartitzen ikerketen arabera ze aldagai gako dauden bidaidetza edo erraste prozesu horiek izan daitezen arrakastatsuak ikasleentzako. Eta lan hola testu inguruen nolakotasunaz hitz egin dugu, ebaluazioaz, metodologiaz, irakaslearen izate horretaz konpromisoaz, pasioaz eta beste hainbat gaietaz. Nik irakasle profilari buruz esango nuke hainbat ezaugarri izan behar ditula. Hola modu azkar batean definitzeko esango nuke etengabeko irakaskuntza prozesu batean sartuta dagoen ikaslea dela, ez? Hor badaude gako batzuk, azpimarratuko nituzkenak, alde batetik ikastetxean pedagogia eredu tinko bat egon behar dela, nolabait irakasle hori gidatzeko prozesu hauetan, eta irakaslea inplikatua eta irekia eta zona konfor horretatik irtetzeko prest egon behar dela. Batez ere jarri dugu fokoa, nola zer rola jokatu behar dugun kontestu berritzaile horietan, eta irakasleak modu kontziente batetan izan behar duela ikaslearen hobekuntzarekin konprometitua egon behar duela. Ez bagara danak murgiltzen hobekuntza sistema, etengabeko hobekuntza batetan, komplikatuak dira etekinak eta emaitzak lortzea. Nik komentatu duten moduan uste dut garrantzitsuena dela irakasleak argi eukitzea ideia bat. Dela, ikasten dauen bakarra, ikasle-irakasle harreman horretan ez dela ikaslea, ezta? Oso garrantzitsua dela olako berrikuntzak aurrera eramateko konfiantzazko harreman eta egiturak sortzia. Horizontalak dienak, autonomia mutotzena ikastetxeei aurrera inalizeteko eta akonpainamendu egoki batekin beti gauzak errezagoak dielako eta laguntzen dabilako beharrezkoan erritmora malgutasunez egokitu.